Kaixo, familia! Hemen gaude, 9:30 puntuan, Zarauztik eguraldi zoragarriakin eta gauza zoragarria zer gure gaurko programa. Gaurko, gomidatuak, gaurko dena. Gaurko dena izango da polita, dotorea. Eta gainera aurreratuko dizut, Miren Nogales. Zer? Benetan berezia eta beti interesekoa den gomidatu bat etorriko dela gaur bisitan. Julen, barkatu, Barkatu, baina ez dezu oso ondoin. Benetan berezia eta beti interesekoa dena. Baina horren aurretik, ikusi nola jarri dugun hemen pasabide edo alfombra gorri bat, ze gaur hariko gara besteak beste euskal estiloaz eta modaz izketan. Horregatik, bertatik pasako dira. Bertatik pasako dira gaurko kolaboratzaileak. Eta ez, eozein, 3 dauzkagu. Hiru eta 3 izar dira, zeatik, hemen pasatzeko izarra izan behar delako. Nola ez, gaurkoan lehenengoa Iker Plazaola. Hemen dator, Iker! Plaza! Gizarte likidoaren biktima eta Geminis omen da. Gaur, Andreo! Gabon! Oiana Maritorena, bere lanbidea da, irakaslearena eta aktorearena. Maritorena, zuri ere. Aurrera, eta 3. Modaz asko dakiena eta bertze esategun gaur, hemen dugu Jokin Aierregarai! Aierregarai, ator, ondo. Eta gure gambarak astintzera etorri da. Eta... Moda bai, baina ipatu dugu bezala. Berezia zein dago gaur miratua. hartzantzaz ere hariko gara, ze gurekin izango da Euskal Herriko hartzainik famatuena. Gaur, Aritz Gamboa gonbidatu dugula, Gora Bihotzak! Listo, hartu ditugu deno gure tokiak. Hemen gaude. Ongi etorri, Oiana Maritorena esan dugu, irakaslea, aktorea, gaurtik aurrera influentzera ere bai, behar bada. Auskalo ikusiko dugu. Jokin Aierregarai, moda aditua, moda aritua. Ikuste zaio, ikuste zaio. Modaz dena daki Jokinek. Eta Iker Plaza Oñatiarra. Oñatiarra. Oñati bai, baina Amorotoko San Martinak ezagutzen dituzue? Ez? Amoroto. Ezagutu beharreko festak omen dira. Eta horregatik guk gaur bertara Amorotora, zentrora, bidali nahi izan ditugu, Ander Elordui eta Karmele Gisasola zer eta erronka bat baino gehiago planteatzera aurrera. Gabon eskamutila, kaixo! Gabon, babai, ikusten. Izkun kaskun. Zurekin daude, zeratu dira, Asmoa badago ikusi ditugu nola amoroton diren, eta hor gainera amorototarrak eta bertan gerturatuko direnak, harri jasotzen, jarri nahi dira. Eta gaur aste, omen dira festak. San Martinak. Orduan daude, fresko, prest daude, seguru bai. Bai. Aurrera. Amoroto. Hor zaudete. Ander, Karmele. Hau bikote, hau mira, Julen. Bueno, hemen ikusten dozkuzue Amoroton gaur San Martin jaiak hasten dire ointze 8etan txupinazoa duki dugu eta hain kontzertu Antonio Jokiegi. Baina gu ez gara bakarrik jaietara etorri, Karmele, zetara etorri gara gaur. Gu gaur etorrika Gora Bihotzak programako 2. erronka aurkeztera eta probatzera. Hemen dekogu harri bola bat, 40 kiloko harritxo bat ekarri dugu, eta bertaratzen dien danak 2 minutu eukiko dabez harri bola hau jasotzeko. Gero, uda amaieran jakingo dugu Gora Bihotzak programako herririk indertzuena zein izen dan. Hori da, herri bikiko gara lehiatzen, baina, Karmele, 40 kilo ez da asko. Batzuentzat asko izango da, eta horretarako laguntzen egongo da, beste batzuentzako gitxi izango da, baina, teknika pixkat saiatuko gara erakusten, eta ondo jasotzi izango da helburue. Bueno, horretan saiatuko gara, oinaziko gara amorototarrak bilatzen, norbait ikusten badaube, urbilduan da gugaz harri jasotzean probatzera, eta 2 minutu kingo doguz. Epailera netan zu? Ez, Ander, zu ibiliko za, horretarako kronometro bat, eta txistu emondotzuaz, eta zuk egingo duzu epaielanak. Ez da giruen gauz, ez da ezer zer isue, jai girue ospatu beharra dau, eta nik harri ipiniko dut. Bueno, horretan saiatuko gara, horretan ibiliko gara, jendea bilatzen. Hori da. Amorototarrek ere badakite, han inguruan bazabiltzate, gerturatu, ze gaurkoak ere
mereziko du. Eskerrik asko, Carmelet, Ander. Eskerrik asko, bikote, hemen daukagu beste, zuen gozea ez da, baitare beste lan. Beste zer, beste... Bai, epaile lanetan. Baita ere. Atzo ere, menibilizan epaile lanetan. Kronometroa badaukagu, saiatuko gara zerbait egiten. 2 minutuan, ea, ze kuadrillak, altxaldik gehien eman 40 kiloko bolatzar horri. Orain, Jokin Aierre garai beste gure artean dela aprobetxatuz, 40 kiloko moda dosia. Berdin duko dugu lepo gainera. Moda bai, zenik harririk ez dut altxako, nik forman hortako. Hasiko gara moda, eta gero ja ikusiko dugu. Ze euskal estiloaz galdetu nahi genizuke, Jokin. Existitzen da modaz ari garela. Euskal nortasun propioa duen estilorik. Nik esango nuke existitzen dela, baina ez dela bakarra. Lehen zeuden estereotipo batzuk markatuta, baina, bado aldatzen gizartea bezala eta geroz eta estilo gehiago dauzkagu, ez? Orain, marrak ja ez dira zenbait lekutan jartzen, marinerora eramaten dira, eta, geroz eta modernoagoak bagara, behintzat zenbait belaunaldi. Baina zuk hemendik kanpora, nazio artean esango dugu, Euskal Herriko mugetatik norbait ikusitakoan badakizu hori euskalduna da. Bai. Bai? Zergatik? Badauzkagu hor kutsu batzuk, eta uste ez naizela bakarra, zuek ere topatzen dituzenan oporretan ez dituzu destifratzen berehala hauek euskaldunak dira? Bai. Eta uste gurekin ere askok egiten dutela gauza bera, ez? Ikuste utxarekin. Oiana zurekin, baiz, begira goin! Ez horregatxe bat. Begira, Oiana, oain belaunaldi ez ari galera. Gai horiagien portu zeniren, lehenengo guna daukagu. Egia, baina hemen daukagu gaztetxo bat, eta gero besteak, eta beste gaztetxo bat, eta gero besteak, ez zeatenak hain gaztetxoak, ez da? Neri gaur Jokinek sabera da modan aditu esan dit, teenager estiloa daukadala. Wow! Osake, gaztetxo horietan ere igual sartzen, Teenager, hortan joan, zure belaunaldian, zuen belaunaldian, eta oaingo belaunaldian, aldaketarik ikuste duzu? Julen zutan eta zaida, ez? Baina zu dituzu, 32 urte, nik ere, Esan inbertzen nun? Bai, segi. Orduan, gure belaunaldiko eta oraingo gaztetxoen artean badago, bako arrakalarik edo? Bueno, igual Jokinik esaten zuen, igual aldaketak eman dian, niko goratzen den ni gaztetxoagoan nintzenean, ze gazte izaten jarraitzen dut, ez? Marradunen kontu hori, Martinsen estiloa, agian markatuagoa zegoela. Baina nik uste gaur egunez, asko zeren asketan diagoa dagoela, aniztasuna, eta pixkat denak, antzeko xamar jazten geha, ez? Antzekoago edo, Ez dakit Julenek erraro behitek. Begiratzen den plaxari. Zu gaztea izan da, zu oso gaztea zea, hemengo gaztea zea, hemengo teenagerra zea. Eta zuk ze estilo daukazula esango zenuke? Niako anai txikinenan estilua dala beti zarrenan arropa jasotia. Eta nola dijo? Erentzia estiloa. Erentzia estiloa. Eta ze estilo da? A ber, gutxo gara. Da estiloa da, baina arropia jasotzen duzu eskalia de oso hon baten. Geixau da partxia prenda bea baino. Partxeak? Partxeak. Oiek modan daude, eta beti ongo dira, Bueno, nik esan aurreratu bat naiz. Oinordetzan jaso dezunare estilosoa bada, nik etxeko zarrena ezautzen dezuen kasuan da. Jasotakoa ere da. Ez da kalitate honekoa, baina esperientzia hondiko arropa. Baina zarrena arropi ez du jaso, erdikoana jaso dut. Bueno, beste gaina hor zuluak eta dongo zian, igual. Plaxa, baina zuko izetan, armairua zabaldu eta zertan oinarritzen zara, edo inspiratzen zara, Zarramarrako kamiseta hori jantzeko, esatzen. Adibidez. Adibidez, zertan inspireien naiz. Garbila daula? Garbila daula, Importante. Importante. Ze modak garbia behar du? Bueno, depende. Estiloak eta estiloak daude, baina orokorren bai eskertzen da ondokoa txukun jantzita eta garbi ofatzen. A ber, Julen. Bai, Julen ondo daka. Bendik ere. Moda eta higienea hobeto batera fatia, ez? Bai. Higienea, euskeraz. Bai. Aizu, eta ni beste gauza bat. Zuek jende bat kaletik ikusita, bere estiloa ikusita, esango zenuten, hau olakoa da, hau Geminis da, hau Tauro da. Neri pasekin xat, unibertsitatean, pasoxat asko, autobusian zoiaz, eta ja bakitzu normalian zindoian ze karreratan. Bai? Eta normalian asko guiten dozu. Wow. Eta ze karrera sailkatzen dakizu? A ber, normalian bi muturrekoa dira, zuzenbide medikuntza edo arte ederrak. Ostras! Eta gero, erdixan hibriduenak izaten dira, magisteritza, kazetaritza. Zuk oian azikasi zenuen? Nik enpresaritza. Ai ba. Bai. Eta hola, badakaitxura? Ez du. Hombre, banku batean ikuste ez luketela horrela onartuko, Guizkatik ez, informalegi, bai, akaso. Bai, hipotekak saltzeko pixka seriogo eskatzute jote. Aldiz, oiana fijatu zekao, denok fijatzen gara estilo batean gehiago edo beste batean gutxiago. Zuri begirada ze estilotara joten zaizu normalean? Nuke jakingo, esaten, egia esan modanen naiz oso... Bueno, asko gehiagien naiz fijatzen ikuste.
Ez dakit, nik uste gustatzen zaidala estilo ezberdinetako arropak ditut. Eta kaso, jende askok esan dit, nire izateko moduarekin edo, igual pixkat pijita jazten naizela. Bueno. Ui, Bai, edo ez zutela espero, igual itxura honekin, gero naizen bezalakoa izatea, edo ideologia holako izatea. Neri ere pasatu zaitori. Bai, aurre iritziak. Neri ere pasatu zaitori. Eta estilo eta zaigeala, nola ez, hemen daukagu Jokin eta Jokini galdera asko egin behar dizkio, baina aurten eontzea gaztea sarietan, 2023an, eta zuk egin dituzu look batzuk, ezta? Eta nola ez, gure Julen Telleriaren lukazoa. Osea, ze marabila da hori. Egia zoragarria izan zen, Egia hasieran beldur pixkan neukala, ze bueno, mutila jazte Euskal Herrin ez da munduko gauza errexena. Julen, apuntatu. Zergatik? Batzuk bagaude zenbait estilotan enkasilatuta, pitilloak eta desagertaraztea, ez da gauza errexa, ez Julen? Desagertarazi egin behar dira? Bai, mesedez. Bai, mesedez. Bueno, baina, zuk deitu zenean eta esan zenean, jantziko zinduketa ala eta horrela, eta esan izun... Aurrera? Aurrera. Bai, animatu zinen eta arnesa jantzitateratzen. Arnesa, eske, badago, hor ikusten nahi gea, bideoren bat azaltzen zeana. Begira, arnesa, hor barruan arnesa. Hor barruan dauka arnesa. Ez inondik jetxi behar nuelako, edo ez dakizeri lotuta azaldu. Ez. Nahi zenulako. Bizio utxagatik, jarri zidan. Eta publiko artean sortu zituen horrekola komentario eta ipamen batzuk, Julen? Ez. Ui. Jendea gustatu zitzaion arnesoi. Wow, sexy. Zeini. Ui, hoi gero itzengo dut, izan asko daude, etxontan ez dauna dianak. Arnes arrakastatxua, beraz. Eta esan behar dugu moda arnes bat zala, ez zala beste gauza batzutako erabiltzen den arnesik, ez teknikoa, jolasekoa. Ez, bai. Gehienez ere, pixa itera joan, eta baina horretarako erabili genuen. Bai. Ikusi ditugu 2023ko gaztea sarietako irudiak, pixkat moda aktualak gaur egungoa. Ingo dugu demora pixkat atzera, segidan, bai? Eta ikusiko ditugu Euskal Herriko irudi batzuk, modaz jarraituko dugu, baina dira look diferenteak. Estilo desberdinak eta garai desberdinei dagozkiena gainera. Euskal estilo desberdinak. Sartu barruka, ikustera. Wow. Adibidez, hori hemen da, Euskal Herrian da, Pixka bat aldatu da, Zuri beltzean. Pixka bat bai aldatu da. Jokin, hori gaur egun jantziko luke inor? Bai, badago oraindik bele epokeko kutxi hori gure gizartean, eta hortik badator pixka batez, badiaz Donostiko estiloa pixka klasikoa izatea, egia da, bueno, ja txuri beltzetik atera garela, eta urdin marinora ere joan garela, baina... Ni esan ez du. Maritorenak barri egiten du, Donostia estiloa ipatuta. Baina nahi gustatzen zaizkite olakoak. Akaso ez nuke egunerokotasun batean jantziko, baina egun berezi bateako, ez, ola pixka. Eta niri puntu bintas hori gustatzen zait, nik oraindik aitonaren eta birraitonaren jantziak erabiltzen ditut, eta, bueno, beste rollito bat ematen dizute. Donostik badauka, Oñatik ere badauka... Maiko jendea ipatzea. Oñatik zer dauka. Dinot ez, hori, modaz, korronterik jarraitu du, behin ere... Egia da, bueno, badaukala adibidez, Donosti eta inguruko kostaldeak frantses kutxa handiagoa, Bilbok badauka Inglaterrako kutxa handiagoa, eta pixka bat barrurakagoa zenean, badauka edo esport estiloa, edo pixka baina gerturatzen gara, nazioko estilo klasikoago horretara. Poloak gehiago ikusten dira adibidez, Oñati baten agian dotore jantzina egunean Donosti batean baino. Eta zein izango zenuke, hemen inguruan Euskal Herrian, hiri, herri, auzo, ez dakit, top! Osea, modan da topa dana. Ondoena jazten diana, klase gehiena. Ez dakit ondoena jazten diana, baina niztasun gehiena daukana da Bilbo. Eta nahi asko pozten naiz Bilbotik kaletik noanean, eta ikuste ditut mutilak gona jantzita, neskak trajea jantzita, estiloz berdinak, lolita bat, eta hori kosta egiten da Euskal Herrian, eta Bilboko dauka hori, orduan hori eskertzekoa da. Beira, zu Bilbonez, Bilbon otezea, baina gaur Donostin izan zea, ez da? Bai. Eta erakutsiko diguztu, ze ikusi ezun Donostin, estilo desberdinak, klasikoagoak, modernoagoak, zer aurkitu dezuan? Joeren bila atera gara, eta egia da, kosta egiten dela Euskal Herrian joerak topatzea, baina, bueno, Donostitik murgildu gara, eta izu, belaunaldi ez hitz egin degula, harrituko zaretez, ze belaunaldietan topatzen ditugun joerak. Bai? Bai. Goazen ikustera. Aurrea, goazen ikustea. Donostiako erdigunera etorri gara kore tendentzietan murgiltzera. Baina jakingo aldute euskaldunek zer diren kore tendentziak. Eta batez ere, topatuko aldugu euskaldunik kore tendentzia jantzita. Guazen bila, nahita jantzizeate hola? Nola. Zue badakizuen modara jantzita zoaztela?
orain bi joera daude. Barbie kore, arroxaz jartzea eta vainilla kore. Kolore neutro eta vainilekin joatea. Naita jantzi zara horrela, hola prestatu zera dotore etxetik ateratzeko pentsatuta? Beti. Ni hola naiz. Orain estrenatu dute Barbiren pelikula. Bai? Eta horregatik gazte guztiak arroxaz jazten ari dira. Bai. Hala, pues yo estoy a la moda. Claro, altxa, ikusi behar dugu ze dotore zoazen. Begoña, esan dezakegu Donostian topatu dugula lakuntzako Barbia. Hori, bai. Badakizu ezer den retrokorea? Eta egunero horrela jazten zarete edo gaur zerbait berezirako, pintxopoterako edo zerbaitetarako jantzi zaretola? Bueno, Donostia etorri garako, ze gu ez hemengoak, eta gure herrian noski ez dugu lagantzitzen, baina hori etorrita, bai. Orain badakizue, galdetzen badizuete zein den zuen aurtengo udarako joera, zein da? Retrokorea. Jende estiloso bilan abil Donostian eta ez dut inor topatzen. Garrantzia ematen diogu jazten dugunari edo... Ez hainbeste, jantzten gea, gustatzen zaigunakin. Badakizu ze pasazean gaurkoan? Joeren bila atera naiz kalera. Eta ez dut zu bezalako jendeazko topatu. Donostin beti bagoaz grisak eta beltzak, epelak ezeko tristeak, bai. Dei bat egingo diogu euskaldunei, begiratu kamerara. Bai, jantze koloreak mesedeaz, bestela oso tristeak garen. Koloreak, orokorrean. Bai, gaur ni ez dago koloretan. Bihar jantzi koloreak, ez. Bueno, begietan badara matzazu. Begietan bai, beira, maia aurrezpila Baina, egiten marabila hau. Ze kontua hori, Donostira bai, etorriko ginateke, etorri gara honela jantzita, Oiana, baina gure herrian... Bai, hori oso berezia irutu zait, eta nik uste jende askori gertatzen zaion zerbait dela, ez? Bera jantziko lukela beste zerbait, baina herrian agian apur hori eta irira, bueno, ba igual... Ez dut inorra zauna topatuko eta ausartuten naiz, ez? Eta bai. Zu Bilbon bizi zara, Plaxa? Bai. Eta? Bilbon eta gaur hemen adibidez desberdin jatzen zara? Ni leku honetan berdin. Ez da jori hona txarra da, baina alperkin. Zu herentzia toki guztietan. Bai, nik Bilbon? Bai, dagoten herentzia bakarra arropena da. Modari dagokionez euskal erreferenterik, izenik, famaturik, horrela ezagunik aipatzen ezake joki. Bai, nire abidez bulego taldeak daukan estetika eta Tomas bera abeslariak asko gustatzen zait, arriskatzen da, gauza berdinak eramaten ditu eta emakumetan niretzako bada referentea Ana Goitia. Bueno, beti jartzen ditugu kriston modeloak eta edonolako gorputzak ondo jantzi daitezke eta Ana horren eredua da, ez? Eta hori ere erakutsi behar dago. Hori egia da, Ana Goitia, musu bat hemen. Ana Goitia ere kriston modeloa, hombre. Izugarrizko estiloa daka, izugarria, bai hoxe. Iker Plazaola. Plazara, atera zara gaur ere ikerketa bat egitera? Efectivamente, bai, beste behin, Xavier Madariak ez du telefonua hartuta nik uste dira zautu. Zu segitzen duzu, hortxe. Bai. Ikerketa horrekin. Plazarenak ere emango digu nik uste du hau zera. Bueno, bideo bai pasu mungo xo borduan. Bueno, orkestu ingo do, kalera horten gara, euskal estiloaz berbaia. Zer da estiloa, moda bakarrik da, jarrera da, zer da, zer ez da, eta hementxe kaliandoko duguna. Ja. Gabon gudariz, gaur, sakonki, biktima asko utzi dituen mintzagaia gurera ekarrita. Euskal estilo. Kaixo? Maria Luisa ez? Arrate. Zarauztarra? Bai. Euskal estilo. Bakoitza jazkia behan nahi duna. Eta euskal moda nola ikusten duzu momentu honetan? Oso aurreratua. Bai, Bai, oso modernua. Nik uste baietz. Eta urte gutxitan asko aurreratu dela uste duzu edo? Ez, eontzan hor urte bat oso modernua izan txala, ni gaztian izan urduan, eta hasieran frekiluak eta dan hori izan txan, alogarzon hori izan txan elbun. Egarte agor. Bueno. Kanpoko itxura, honek ez dut uste garrantzi gehiago ematen dio honek. Zonet nahiko, grabatzen nahi zabarkatu. Niretzat alpargatak, nahiz eta guen modan deon alpargatak bai diala gure estiloa. Eta txapelan, ez txapela beha, baizik eta nola jantzitzen duen txapela. Euskal telebista. Telebista. Moda. No habla yo. Hemen zautza makinonak jendia pixa pijitua eta zautza bai entzat. Zautzan bai. Traizio ere bai. Betiko mendizale janskera Ai! Bai jo? Hori beti. Ter, hor bau marka, ezin esan marka. Ternua. Bueno, beak esan dau. Bueno, Salaus muy bien, sí. Muy bueno, yo gusto. Como China 是 Salaus 相当好，相当漂亮。OK? Vale, gracias. Hau izan da. Ternua! Gaurko erreportajeak emandakoa. Astore! Datorre astean gehiago. Valenciaga! Gora bihotzak.
Bueno, hortxe. Ez que, marka asko esan dituzu bata bestean artetik, Bai, eta agertu ez dian. Julen beharrez zaitu. Bueno, urrantitan. Urrantitan sartu gara, bai. Bai, urputzutan. Sakoneko ikerketa. Zorrak gehien harritu dizu. Zer da gehien harritu aztara? Nola hasi alzaren erreportaje bat gai batekin eta beste batekin akau, Bueno, saiak eran geratu da. Osondo, baina txinoak esan digu, Xao. Txina eta Zarauz Muy bonito. bertia modan. Oso bonita. Hori hola txeratu. Eta gero palas. Oian da, zein ditzen. Eleante geratu da. Han! Ahí va! Kimbri! Lehenengo sorpresa daukagu. Gaur ez dakit zein. Gonbidatua, zuk gaur ez dakizu baina nik bai. Plaza, utziko diozu. Bai, claro, bai. Gonbidatu bari. Bueno, plaza bat izan da, Bai. Horre berri zen plaza eskerik asko. Bai. Agurre plaza. Agur, gerte. Eta hemen dator, gaurko nire gonbidatua Nerea. Nerea Zabala, kaixo. Hola, Nerea. Kaixo. Ongi etorri. Gora bihotzak. Gora bihotzak. Edo, bai. Asko Amanda, bai. Agur terdi. Agur terdi. Bueno, Julen. Galde dezaket gaurnik? Eitxoin momentu bat. Ez que, hemen ikusten da, zuixo, Nerea, momentu bat. Roxez, eta modan daula ez, Barbie pelikulat, ze esango? Barbie eta Ken, batean jarri Ez que Barbie eta Ken totalak zeat, Guau! Zuk ere bazenekien, Nerea, Barbiren pelikula atera eta ondorioz Euskal Herria eta mundu zabala oroar arroxa kolorez tintatu dela? Bai, horregaitiak aukiratu dut. Hau, behitxu zen do, eske... Nik uste dut badaki dela jaz. Badakizu? Aurrera. Ze lanbide duen, ze ogibide? Bale, gaur hori da, gauza da, gure kolaboratzaileek, esan behar diet. Bera lanbide badauka, ogibide badauka, eta zuek bera hola ikusita, asmatu behar dezue, ze ogibide duen. Adibidez, bueno, zuk, Julen, esan lerena? A ver. Zinema kritikaria. Wow! Ze etorri da dotore jantzita, baina ez du arroparekin lan egiten, bizkoa, baina... Biderrez Euskal Herrian jaltzen nazena holan. Mikrofonari egiten dizki hor alako kliska-klaska moduko batzuk. Kliskak. Eta horreko hori da, kenuta asko zobeto. Edo jantzita! Barbie! Bai, Julen, gaizki, ez da. Jokin? Baztak, nik jazkeragatik esango nuke jendearekin harremana daukan lanbideren bat daukazula, baina ez nago oso seguru, ze kolore asko dara mazu, baina nik uste dut igual osasungintzarekin hola... Nerea? Baliteke. Baliteke edo ez. Eta, Oiana jakin nahi dezuko la lehengo biztazuan? Ba, ez dakit, uste engainatu iten duela Nerea pixkat. Bai, hasieran seria ikusi dut eta esan, eta osasun gintzakin ere errazia aukiezake. Baina gero badu umorea, jolasteko gogua bezala, orduan pentsau dut agian umeekin eta lan egiten dula, agian irakaslea, baina txikiekin, pixka paiasuan ere hola iteko jolakin, edo... Eri be baietz esan dut. Hori ere baietz. Bueno, pistak emango ditut. Nerea, hori ditzu bali mazaizu, ez zabiltzate oso gaski, oso gaski ez zabiltzate. Lehenengo pista. Gauez egiten du lan. Etxean, zuek bai, zuek bai. Baina ziko zara zu lanean, hemendik aurrera. Hemendik lanera dijoa. Gauez egiten du lan. A ber, Oiana? Zarregoitza batean. Gaueko txandan? Gaueko relegoan? Gaueko txandan bai. Joaquin? Museo bateko segurtasun langilea. Ez ere? Pista gehiago. Bigarren pista. Entzun ondo, etxean bai. Askoren salbatzailea da. Igerileku... ez, baina gau ez. Iker! Bai. Sofatik! Hola, lehenengo pistazuan, esan. Eta pista hauekin? Salbatzaile, nik izango neke partikulartako irakaslia. A ber, gau ez egiten du lan. Bueno, gau ez bai. Oso okupatuta dagoen jendearen zako. Plaxa. Bale, Plaxa. Eta azken pista. Honekin bai, honekin bai. Nereak ez digu sekula loa kenduko. Uau! Kriston pista da, Flipa. Bai, hori oso ondo, tirapu, eskerrik asko, zurrunka megagatik. Gau ez egiten dula, baina ez gaitu molestatzen. Lo pake-pakean uzten gaitu. Sekula ez digu loa kenduko.
Bueno, oso galduta zaudete, bai, ikusten duzuen arpeiak, eta Nerea, mesedez, esaiguzu zein dan zure lanbidea. Loaren teknikaria. Loaren teknikaria! Loak teknikak ditu? Teknika asko, ugari. Orain? Irakatzi behar da lo egiten. Oso interesgarria. Ez dugu ikasten jaiotakoan. Ez. Antza denez, ez. Eta orain... Edo ahaztu egiten jau. Nerea, ikustet denak gehatu diala... Lo gehatu dia. Arazoak baldin baituzte bintzat, lo daude. Guain pentsatu pixkat. Ze galdera, Euskaldunok adibidez. Nerea, ondo egiten dugu lo? Txarto. Txarto? Eta hori? Gehienok txarto. Bai, ze ba? Gehienok onartzen dugulako labost ordu lo egiteak ondo dauela. Eta zer da ondo egongo litzatekeena? Zer da ondo? Adina ikusi behar da. Normaltasuna zer dan jakin behar da. Arazoren bat badago jakin behar da. Zarantza badaukago hemen buruan jakin behar da. Nire adibidez, gu hemen hauek belaunaldi berdinekoak direla, ni pixka bat gazteago. Uste dut. Eta ni gazten, Bale, 30-40 urte bitarteko jendeak zenbat ordu egin beharko genituzkelo? 7 ordutik 9. Ostras! 7 ordu minimu, gutxiena, 9 ordu, gehien jota. Gustatzen zai? Gehien jota. 9tik gora, hori esan barrio dala ere nire semeari, 9 ordu arte egin behar dut lo, aitatxok lo egin behar du. Hori Eskansatu egin behar da, eta lo egiteko teknikak zeintzu dira, horrela, oso oinarritik hasita nola ikasi genezake lo egiten. Lehenengo, zaratak entzea. Bai? Ba, nik adibidez, zaratakin hobeto egiten den lo. Zuet zara teknikaria? Zaratak entzea. Isiltasunean? Iluntasuna eta isiltasuna. Joe. Lehenengo neurriak. Ba, nik bilak ez ditut iten, ja. Eta oso ondo iten lo arazoik ez dakaz. Zuka adibidez, Nerea, eta gite, orain tur garaian gaudenez, turra jarrita, ez TV baten, zezinezkoa, baina beste telebista kate batean, turra jarrita, ez duzu, Behin ere hori hartu? Loguria. Soinu lehun honekin, ez? Ba, nik beti. Jokin. Bueno, baina, teknikak dio, lo egiteko behar dugula isiltasuna eta iluntasuna. Eta hori bali madukagu, listo. Eta apargailu, lo egitea. Egun mobilarekin, eta... Mobilarekin, telebistarekin, irratiarekin, horredanak. Beitu, oiana daukat, txintxo, besoa antxatuta. Aipatu dituzu bi gauza horiek, baina gero postura aldetik ere, badago lo egiteko moduren bat egokiagoa dena, ez? Esaten da bagian, ez dakit, alde batera edo gorantza, edo hori ja bakoitzaren arabera izaten da. Bakoitzaren da hori. Garrantzitsuena da lo egitea. Eta garrantzitsuena da jakitea arazorik badaukagu. Orduen, arazorik badaukagu lehenengo. Ikusi, zelako arazoa daukatan, zalantza gazez geratu, begiratu, nora jo, ikusteko, nori galdetu, zelan bideratu hori, eta gero, jakingo dozu, ia, komenigarria badan, gorantza begira, alborantza, berantza, zelan. Aulkian, sofan, zelan. Eta Nerea, zugana teknika bila ze jende mota joan hori da normalean edo? Horregaitik lehen esan dut, umeak, gazteak, zaharrak, denak. Eta nork egiten du hobeto lo? Osa, ze adin tartetakoak gaztetxoak, nerabeak, gure arazoak daude tarte guztietan. Emakumeengan, adituengan, umetxoengan. Ez dago tarte bat, esaten duzuna, honetxek. Nerea, beste galdera bat etorri zaitu laxe, irra. Pentsatu gabe. Bota. Ze herrialdetan egiten da ondoen lo? Nabarnizen. Nabarnizen. Ui, Nabarniz! Nabarnizeko altzea. Claro. Nerea, bakizu ni Nabarnizen egon nintzala herri txiki egiten.
Aiba! Nabarniz... Konbiratu zintugun. Aiba! Nabarniz musu handi bat hemendik. Denek lo hartu zuten, antza? Ez zuten lo hartu, parre pila bat egin genuen Nabarnizen. Lo oso ondo. Zu, Jokin, ze... Nolako azara lotan, Jokin? A ber, nik txakurra dakatenetikan okerro iten den lo. Ze txakurrak salto iten du era eta zit lo ondo iten uzten. Baina nik zalantza badakat horrekin. Nola iten da lo beto? Bakarrik edo lagunduta? Bakarrik. Bakarrik eta lagunduta bada bakoitzak beraldekoa. Atuan asa. Ondo banatuta oia, ez? Ondo banatuta oia. Oianak baiet esaten du. Baiet esaten dute, baina batzutan ondoko gesate iztute, ai, banik ez, banik bai, behar dut, distantzia. Eta gehien bat udaran, ez da? Bai. Temperatura oso garrantzitsua da temperatura ona izatea. Zein da temperatura onena? 19 gradu. 19 graduta. Bale, gaur jongo naiz eta ikusiko. Eta hori negua, manta potoloago bat edo gainera botata ondo, baina orain udan eta ze... Udan, bat edo ondo ventilatuta egon behar da, lo egiteko. Eta? Oso garrantzitsua. Azkenin gure gorputzak eskatzen da bena da, isarakendu, mantakendu, danakendu, esnatzen gara. Agur. Da, azkenin egiten dugu, lo apurtua. Eta loa zabusatzen bali badugu? Loarekin bakarrematek bizioa izango balu, eta lo pila bat egingo balu? Zer ondorio lituzke horrek? Ondorio asko ditu. Bai lo ez egiteak, eta bai lo asko egiteak. Gauza da kalitatea. Kantitatea ez bakarrik. Beti geratzen gara, zemat da kantitateari buruz. Zema da komenigarria. Importantea da kalitatea. Da kalitatea da egin duzun loa kalitatezkoa da edo ez. Etxean, mesedez entzun ondo, nereak esaten diguna, oso garrantzitsua eta oso interesantea. Bai hoize, kalitatezko loa, lo asko egitea txarra, lo gutxi egitea txarra baita ere, orduan parranda handi bat egin ondoren, lo asko ez egin. Gure aitaginarrebak beti esaten du, galdutako loa ez da rekuperatzen. Ez da rekuperatzen. Ez du balio, gaur egingo dut gutxi, baina bihar egingo dut asko. Listo, hori garrantzitsua, guain San Ferminak eta datoztela, parranda asko, eta herrietan gaudela parrandan, lo hori ez da errekuperatzen. Orduan, 3 ordu inbedel baituzu, 3 ordu egin parranda eta gero egin lo. Egin lo. Batera garria dira, baina loa ere. Bueno, goizeko 7etan jote bazea, lo egin behar duzu. Ze jendeak, benetan gaizki pasako du, lo egin ez izatea edo lo tarako gaitasunik ez edukitzea, gauero egin behar dugunean, edo eguneroko zerbait denean, arazo bilakatuko da. A ber, istripuak, normalean, etzeko istripuak, kotxeko istripuak, kamio istripuak, horrek gauza guztiak normalean izaten dira, ze gauero ez da lo egiten ondo, edo egunez, edo horrek transportistak eta egoten dizenak, horrek garraio handietakoak horrek egoten diez, eta gero lo egiten dabe pixka bat, eta gero jarraitzen dabe, azkenean segurtasuna be ez dabe kontutan. Eta badauka horrek soluziorik? Bai, beti dauka soluzioa. Soluzioa da ikustea. Zalantza kentzea, hori da garrantzitsua. Eta lo teknikarien gana joatea, ez da, hori da garrantzitsuena. Niri adibidez autoan askotan etortzen zait, logura, bai. Ze egin da? Geratu. Arrizkoan inorriz jarri, Claro. Zuek lo asko egiteko azeate? Ni bai. Bai. Ez dut demorik eukitzen, baina tartea dakatenen, bai, ni lasai asko 9 ordu guztu egitut. Ni ez berezik, ni 7-8 hoien artean ibiliko naiz. Eta ni argizpi bat ikusi eta, jazta, agur. Bai? Esan duguna. Bai. Niztutik ere, lo hartuko nuke. Gaztea zerelako. Bueno, pero eta gutxi, Nerea, benetan, mila esker, asko gustatu zait, pixkat preokupautan joa etxeaz, zaratakin eta argiakin iten delo. Egin lo, tamainan, eta begiak ondo itxita, eta presionak ere jetxi, eta temperatura, 19 gradutan, eta isilik, eta turrak edu. Animaliarik ez. Animaliarik ez egiteako orduan, ez da? Etxeko txikiek ere utz gaizatela pakean, lo egin behar dugu, hori da, mila esker, Nerea, benetan placer bat izan da, eta oso interesgarria. Inor teknikari bat beharko alu, Nerea Zabala? Nerea Zabala, hementxe, Nabarnizetik, eskerrik asko Nerea Hospitalean. Gurutzetako hospitalean, mila esker. Por cierto, orain pixka Nabarniz aztuta, falta ira, zer da lau? Bi egun besterik ez dira faltaz, esateko bat, bi eta hiru, gora San Fermin! San Ferminak aurten ere, ETV baten Euskal Telebistan hasi eta biziko ditugu. Ze, txupinazoa, ETV baten emango dugu. Zuzenean?
entzierroak ere, egunero emengo ditugu ETV baten. Zuzenean. Eta, gora bihotzak saioan ere erronkak, gure harri jasotzaileekin, eta gure zaku tiralariekin edo garraiolariekin ere ingo ditugu, gauero? Zuzenean! San Fermin! Hiru ez, bi egun txopinazorako. Eta hiru egun San Fermin egunerako. Eta guai, hemen txagordeta. Ai, beste gonbidatu bat daukagu, beste bat. Agur Nerea! Gero arte, eskerrik asko. Urrengo gonbidatuari ere, bere, venga, bai. Baina urrengo gonbidatuantzako kanpoa jun behar dugu. Merezi duen arrera egitera joango gara. Bai, kanpoa jun behar dugu. Kanpoa behar dugu eta... Eske, sartzeko gogoz dago, bai, hoxe? Zatozte, bai. Esan dugu, gaur ez dugu bera, behar bada alfombra gorritik pasaraziko, ze lehen aritu nahi zizketan eta ez zaizkio gauza hauek gehiagik gustatzen. Baina gaur hartzantza bai. Hartzantzari zabalduko diogu alfombra gorria, eta beraz gaur... Good night, family! Baita zuei ere! Gero arte, bye-bye! Ikusten, hauxe da, Euskal Telebistan aurtengo udan, gauero gertan litekeena. Hauek dira Euskal estiloa ez daukatenak eta ikusten dena turista diala. Gora bihotzak edo haien hizkuntzan. Wow, gora bihotzak. Wow, baita gora bihotzak. Total, gaur gurekin izango dugula, lehen aipatu bezala. Ariz Gamoa, Euskal Herriko hartzaini ezaguena, jakorrena, simpatikoena. Zer moduz, bai, egia horretik ere erabat ditu gabe. Hartu zure tokia. Bai, txistu! Etzan hor! Geldi! Pasa txokoa, esaten genion gure. Geldi! Pasa. Zein da hori? Ba, ez pare txistu ekarri dut. Txistu zein da? Zaudeten faunarekin, karo. Hemengo hartaldeak eskat. Karo, hartaldeak. Pentsatu dut, honek ez dakit hartzaia horra... Nik ezin balin badut behintzat, ba, txisturekin painatuko naiz. Geldi! Geldi hor. Nola egiten zaio txakurari? Beitu, Nikola iteia. Badakizu. Beitu. Ni txakurrei beti egin dietola. Akaso egiten du. Batzuk ez dute egin. Gauzatxo bat. Aritz, hemen gaudela, ikusiet ardiak ez ditu zure ekarri, baino txistu bai. Zuek, hartzaiak, oporrik baldezue? Bai, noski. Bai? Bai, gure ofizioa oporrean pasatzen dugu. Pentsa mendian, borda batean, txoritxoen kantuarekin. Ez, baina hain naiz oporrak benetako oporrak, kanpoa. Hori egiteari noiz baitu zen diozu urte osoan zer. Gurea bizimodu bat da, tarteka saiatzen gara noski oporrak hartzen, egunen bat libratzen, hortarako elkarlana, importantea da, ni ez naizelako bakarra, etxean. Hiru gara, eta hiruron artean antolatzen ditugu, eta pixka bat, ideia erromantiko hori, puskatu garra daukagu errealitatea, hori baino askotu gogorra. Hiru eta txistu ere, bai? Kontu ze batzutan deitzeko ere txistu egiten dugu. Gainera txistu deitzen da. Txistu ez dugu argazkirako karriko, baino Aritz gauza bat egin behar dugu gure sare sozialetako argazki bat atako dugu irurok postureo bat. Etxera bidaltzeko ere, bai, gau erakutsiko dut. Gordan jarri. Bi eta hiru. Vale, atera dut. Aritz Gamoarekin, gora bihotzak, gora Nik ez daketa nola egiten, zuek idatu. Txakurrak ere bideo, baina Aritz hau zer da. Lasai, txistu! Lasai! Aurrea! Bai, hoxe! Bueno, hemen ikustu! Kaixo, Nikote, bermoduz. Jokin eta Oiana! Hemen Aritz? Ba, urte askotarako. Bai, berdin. Bueno. Toki dotorea, jende simpatikoa, osaile guztiak ona dira. Baina zurekin hasi horretik, begiratu behar dugu orain hemendik kanpora, eta amorotora behar dugu, zean, uste dut gaur, bai, iluntzeko 8etan hasi dira San Martinak, amorotoko San Martinak, haiek bai San Martinak, eta bertan dira, Ander Elordui eta Carmele Gisasola. Iritsi da momentua, harria jasotzen hasteko, venga, gora, urduri gaude, benetan urduri gaude, konta eguzue. Gabon bikote, Gabon ekipo. Bueno, hemen amoroton ikusten dozue, plaza bete dugu, eta lehenengo partaideak ekarri doguz bertara. Carmele, nortzuk dire? Hori da, die Unai Ainitze eta Paul Urreratu jakuz lehenengo txandan arrixe probatzera. Bueno, Paul, zui bigizaran noiz baita harri jasotzean? Ba, bueno, atzo trampatxo batzuk, baina bestela inorrez. Atzo harrien probatzen ibilizitzean? Bai, apurtxu bat. Baina zemat kiloko harriagaz? Txigoen gaitxe, zatozela, da orduan ba, proba pixka etxearen. Ez ez, irutama hor da, hor bueltan. Bueno, platoan ikusten dozu hemen, ekipoa prepareta etor da, ensaieta,
Baina, Carmele, gogoratu behar dugu, zelan jaso behar darrie. Teknikie erakutzi dugu, ikesi dabe, osake oinen bidabena da, lehenengo eta behin, belaun erakarri, eta gero zuzenin jaso bierran, hemendik impulsuak inikoko dabe. Ander, prest? Bueno, gu hemen prest, platoan prest, 2 minutu deko zuez, harria jasotzeko ea zenbat altzaldi. Venga, Moroto, prest, Vale, nik hemen korrometroa deko. Vale, a ver, platoan, zuek, apuste, 2 minututan zenbat jaso aldi. Bai, barkatu, nengoan 2 minutu zenbat egin laike. Nik diot, bederatzi diot, nik zenbat Bederatzi, hauek oso entrenatuta daude. Nik esangoet, 11. Gamboa? 12, Jokin. Amairu, horra bitza. Bederatzitik gora. Bederatzitik 13 da. Bueno, hemen platoan bederatzitik gora emoten dabe, Carmela. Bai. Askoz gora bajungo die. Bueno, nik korrometroa prest. Asi? Hemen prest, zuek prest. Ai, ene. Ai! Bai, ari gara? Orainez! Tensioa sartzeko dau. Ez, propio egin dugu. Daukagu mundu guztia oraintxe ete bati muturra itxatxita, orain ezin da inora horiata. Zea, Moroton pres gara, harria jasoterazteko. Baiet, minutu pare batean, bederatzi altxaldi, baino gehiago esan du Carmelek. Asko zure gehiago. Bai. Oianak 14 esan ditu, asko dia. Baina, hemen, Aritz, zurekin joango gara, beraiek esan arte, eta zesan berri zuen, zuzea Euskal Herriko zesango nizuke, hartzerik mediatikoena, ezta? Ezagunena bai behintzat? Momentu hontan agian ezaguna, egin naiz Euskal Herrian, Euskararen herrian, errararen herrian ezakita inbeste izango naizen, baino noski hartzai ezagunena Euskal Herrian, Fernando Aire, Salvador da, izan da, eta izango da, eta beste batzuk ere, egon dira, niri orain tokatzen zait, hori, pantalla horrean jartzea tokatzen zaidalako. Ez da gaski, baina berandu hasi zinen honekin, ez da? Zerrek bultzau zizun horta? Edo nork. Hori da. Bueno, telebistako dakizu zer daukan, ez? Zuek ere badakizu pixkat, eta hor iristen zaizkizu batzuk etxera, hola, erdien gainuan, erdi... Zean, karamelua jarri, ez bai, Egizuko eskoni, Aritz. Bai, venga. Goxoa dago. Eta, bueno, proba bat izan zen, ez? Iritsi ginen, egia da, beti ere, kompromiso batetik, ez? Gure lana erakutsi behar dugula, gure izatea erakutsi behar dugula, oso garrantzitsua dela pentsatzen dugu. Hortan askotan egin dugu lan, han eta hemen, elkarteak sortuz, ekimenak eginez, eta orduan, bueno, aukera ematen du, eta bueno, baietz. Guazen hartzaintza dagokion tokian jartzea, telebista bidez. Eta horrela zizinen telebista baina hartzantzan? Hori da. Hartzantzan izan duzen, ja 15 urte dela inguru, eta hori izan duzen, nik beti esaten dut oso gauza simple batengatik. Arruazun bizi nahi nuelako. Zer egin? Arruazun bizi nahi nuelako. Bale. Arruazuz bizi nahi nuelako, eta arruazurekin bizi nahi nuelako. Eta horrek esan nahi du, lurrari lotuta eta herriari itxatxita bizitzeko modua bilatu behar nuela, eta hartzaintza da horretarako moduriko dela. Bueno, orduan, guztua zabiltza zure lanbideakin, ez da? Bai, bueno, ogibide izatetik bizibide izatea, eta gainera gara, gaur, onutza ekarri diguna. Hartzantzak oraino, gaur gobean bintzat. Ze, lan zaila da, hartzaiarena? Lan guztiak bezala, ofizio guztiek bezala, ezagutza bat eskatzen dute, asko hanka sartu behar da, eta oso exigentea da, baina noski, sartuz gero eta ikasiz gero egin daiteke. Oso zaila da, ez delako bakarrik ardiak zaintzea. Parametro asko kontrolatu behar ditugu, eta nik esaten dudan bezala, izaki bizidunekin lan egiten dugu. Eta horiek ez dira makinak, horiek ez dira itzaltzen, horiek ez dira, haien zaintza, oso importantea da. Eta naturaren zaintza noski orduan, horrek ezagutza asko eskatzen du, eta nik esango nuke zaila dela, baina, bueno. Horre esan dezu haintxe, animaliak dira eta ezagutzea. Ez da erreixa, ez dira makinak. Nik, herri txikin aurten animali askokin egon naiz, eta gertutik ezagutu ditut, ez da? Eta ardiak, euki ditut, eta ikusi eta ardiak deitzeko, era asko daudela. Batek egiten zituen, tos, eta bestiak, xato. Zuk nola deitze jozu, ardiak? Bueno, bai. Ondo, bai. Baina adibidez, behiari aida esaten zaio. Aida esaten zaio. Aida beia. Eta behiak beste izan izan. Aida beia. Ardiari guk, tos, esaten diogu. Tos, torri, hori da esan nun. Eta xato. Eta askotan egiten diet ere, hori da xato. Horrekin etortzen dira ere. Eta badakizuen nola etortzen diren ardiak ere askotan. Nik lehen txisturi zer egin diot.
txistu, ez? Ze gertatzen da, hainbeste aldiz, txakurrekin, txakurrak deitu eta ardiak ekartzen dituztela, ardiek hori ikasten dutela, orduan, txakurra deitzen duzunean, askotan bere izenagatik deituta ere, ardiek zure gana egiten. Pentsatzen dutelako, txakurra etorriko da, eta aurrera. Nire banoa. Beraz, ardiek ere ikasten dute, oso. Bai, noski. Oiana Jokin gaur hemen gaude, Aritzi, galdera originalak egiteko, aldera. Beraz, hasi buruari bueltaka, naiz eta lehen da biziko galdera originala, zen, bueno, zure izan da, bai, zure alde originala izan da. Bai. Urrengoa, helduko zaigu plato hortatik kanpora. Edo kanpotik hobeto esan da. Kanpotik, gubetik kanpoan baita ere. Kanpoa, hau zuretzat. Iepa Aritzi da konpainia, nik Aritzen sekretu bat kontatu behar dizuet, eta bide batez, jendea unitzen susmoa argituko dut. Eta da, Aritz Gamboa ez da hartzaia. Ze, haunitzek hori uste dute, Aritz ongi solasten denez, hartzaia dela, baina ez duenez ematen duenez hartzaia. Ez, igual ez da hartzaia, eta ez duenez hartzaia ematen da hartzaia, edo ematen duenez ez da... Bira, ez dakit. Zuk argitu beharko diguzu, Aritz. Zu hartzaia zara, edo ez zara. Galdera, bueno, garbia. Oso original, hau galdera originala ziren, ez? Hala esatu. Hola gara, eskerrik asko eskuminak emendik, Josebari. Joseba, eskuminak, asko maite zaitut, bakizu. Bai, hartzaia naiz. Eta egia da, asko kalean, ikusten nautenean, edo hemen ikusten manaute, zautzen, gaur. Ikusi nauten bezala eta askok ja ez dute sinisten hartzaia naizenik, ez? Zegia da, pantailaren aurrean jartzen garenean, ez? Badago gizarte oso bat badirudiena zilegitasuna duela pantaila aurrean jartzeko, baina hartzaiak ezin gara telebista aurrean jarri. Bai, alaxe da zu hartzaia zera, eta hemen zaude? Eta hemen nago. Hori da? Esango dizute, eta non daukazu bazure, ez? Hori da, bigarren galdera originala. Eta non zodegire ardillak! Hori, igual da pilota partido bat ikustera baten manaiz, igual da alabarekin bere saio bat ikustera baten manaiz, eta ardillak non uzitu. Pues... Bazoruan, ez da? Igeltxero dan ez da, bere jukartuta juten kaletik. Hori esaten hori da, baina ikasi beharko dugu poliki. Nik uste prestigio emateko kontua dela. Alegia, hartzaia gara gaur egungoak ez txuri beltzeko argazkitakoak. Eta bizi gara, eta bizi beharko gara, gaur egungo errealitatean, bestela ber, etorkizunean, zenbat hartzaia. Alikan ondoen, inoiz ez baitak igu, bi hartzer dator. Oso ondo! Maritorenaren galdera originala. Ez dakit oso originala izako, hola bote pronto. Bueno, behakit Iruñan jaioa, zean ere Iruñan jaioa, naiz? Aritzek esan du, lan handia dauka, hartzain bezala, beste arlo askotan ere ibiltzen zara, eta San Fermina atoz, eta nik asko bizi ditut, eta galdetin barizut. Zer da ezinbestekoa Iruñan jaiotako batentzan San Ferminetan itea? Aiga! Bueno, nik ezinbestekoa daukat nire plana, eta da, zazpian bazkaria eukitzen dugu kuadriarekin. Eta non usten ditugu gardiak, Eta ardiak ikasiak daude honezkero, zazpian. Zazpian, bazkaia. San Ferminetan egoten dela, besteak beste, Xabier eta Aitor nire lehenguzu eta nire anaiak 6 hartzen dutelako, eta horrela nik 6an ardiak zaintzen dituelako, baino, nik egingo nukeena da, herri Sanferminak deitzen ditugun egitarau horretan dagoen aberastasun horretan murgiltzea. Ze egia da, Iruñarrok, nik ikiana izenetik, ezagutu dela kriston aktivismo izugarria Sanferminak antolatzen. Alegia, Sanferminak ez dira bakarrik, nazioartean agertzen diren txinpun horiek. Herriko festa batzuk dira, eta herriak planteatzen dituen festa horiek bizitzea ados egongo zara, Oiana. Bai. Izugarrizko aukera dago, edo zein txokotan daukazu, kontzertuak, ekintzak, tabernak, peñak. Gauza bat, gogua ez sartzen, eta guztet ostiralontan Iruñan joala. Eta larumatean. Larumatean ez dakit, baina ostiralean izan daike. Beira, hemen egia galdera originali eta hitz egiten gora eta bera, eta hoen gontan lagun batek ez, 2 lagunek daukate galdera original bat. Zuretzako adi oso ezaguna dira zuretzat eta. Aurrera! Apari, arratsaldeon eta gora bihotzak, Bero, galdera bat, badakizu, atzo Baiunan izan zeinen, Joseba Olagarairekin batera eta talde osoarekin, eta iesaldia nola egin zuen, txirrindulariak nola izan zuen, Logan Pixon, ezta? Bai, beraz taldetakoa da, Arkea taldekoa. Aritz, Arkea, azalduko diguzu, zer da Arkea? Eta beste galdera batzu, hortik zeharri bilizarenean, zenbat aldez galdetu dizu jendeak, ea non utzi dituzun ardiak? Ordezu beste galdera originala. Ez que oso galdera originala da. Lehenik eta bain badakizu zer den Arkea? Ez? Bueno, arrendularitza talde da. Arkea, zuek hori da uste duzu. Hori da uste duzu. Zer den Arkea? Arkea da ardi bat, aharia jasotzeko
zai prest dagoenean. Alegia, bere ovulazioa oberenean dagoenean, arkera dago. Txakurretan obera, txerrietan irusi. Susa, beietan. Arkera da, arkera, ar moduan. Eta, deitu beharko dugu, txirrendulari taldera esateko, zuek ere baldak izu, ez izan jarri dio zuen maiotari. Agian ez du esan behar. Agian prest daude zerbaiteratara. Adi, amoroton, San Martinak. Eta arkea ez baina harria, orain goan, goraino, berdintzen dugun. Giza sola, elordui, orain bai, mesedez aurrera. Bueno, Gabon, ekipo. Prestau die, beroketa lanak egin dabez, osea, que ja erronkarako prestau bezala uztot, hasi ingo goa. Hasi ingo gara, zuzenan, zuek fuerte, kronometroa atarako dut. Bederatzi. Txistu ahora. Suave, vale? Demora, venga, 2 minutu, Bi minutu, baina beren artean. Abiadura hartute, Nik kalkulatu nire buruarekin. Eta vale. Bata karrikari data. Zema dara bazagu? Bai, hori da? Sei. Lasai. 30 segundu. Moroto. Gora inize. Hori, perfecto. Zazpi. Sorti. Hemen zelako indarra Moroto. Bederatzi. Eta perrogei segundu. Zobio proba. Venga, neska motilak. Apa unai. Ez que honetan. Amabi minutu bat izan da gutxi gora bera. Ja kontuak ere galdu ditu. Ez, minutu horrendik ez da, bete? Ya pasade. Minutu bat goaz eta 15 minutu bat. 16. Festetako lehenengo Amazazpi! Atzo usurbilen bestela amatzen izan duen usurbilen. Nik uste kalkulua gure burua. Horregatipa. Denok egin dituzue apostoak nire referentzia. Aupa. Azken txampa, beste minutu hori bat. Venga. Hori da indarra. Hau, ja azaldu, dute? 30 segundu. Hombre, atzo aritu ziren. Esan du leheno, Carmele laguntza da, izugarria. Claro, es que egia da, Carmele aldamenean izan da, igual, neronek ere... Gezula, Julen. Ni Carmelekin ere ez nukatzeko zuruna. Julen. Bai, bai, 10 segundu. 10 segundu. 28. Venga, Bost. Hau. Bi. Demora. 30 jasoaldi egin dabez, etorri dukote. Platoan, ez dakitzuek, baina gu hemen txunditu teletu gana Carmele. Bai, kriston girue hau, gainera kriston habilidadi erakutsi dabe, baina oin beste talde bat daukegu eta berrorik gainditzen dabe. Bueno, zuek gustura gratu zarie? Oso gustura. Indartxu ikusi datzu, Hemen indarra da. Bai, hainbeste espero zen duen? Ez, bapes, baina horregarrez betopetan dauleku, Niri hola intxiste, kotxe. Beste 3 hartu. Bueno, lehen da biziko erronka ikusi dugu. 2 minutuan 30 altxaldi bizkar gainera, lepondora. Baina, beste talde bat dago. Horregatik. Hauek markatu duten nola baitere referentzia bat. Ados, 30. Hortxe daukagu referentzia. Por cierto, zu korrika ere biltzen zara, Gamboa? Orain badaukazu gainera buruan, sokerez parima naiz erronkaren bat edo, laister, noizbait egiteko. Noizbait egingo. Noizbait egiteko. Bai, badaukat zerbait buruan. Ni beti izan naiz erronkazalea, egin nuen bideak dokumentala, eta hor erronka bat egin nuen, Arruazutik Izabaraino gazta bat, guk egindako gazta bat motxilan eraman da, 170 kilometro, menditik, oso polita, bukatu zen, eta nire burua hasi zen lanean, pixka bat, eta hor badaukat zerbait, buruan, baino eske ez dakit nire buruari ere kontatu diodan oraindik. Eske primizia da, izugarria, eta egia esan agian ez da egiten, amets bat da, erronka baino. Gauza bat, guri, plato hontan asko gustatzen zaizkigu primiziak, eta bigarren egunean primizia bat aukitzia da izugarria. Gadera, originalak eta primiziak. Antijoaketa dena janerreit jut. Bueno, gainera, agian norbait animatzen da laguntzea proiektu honetan. Nik gazta eramango izu. Begira, ez da gazta. Eta ez da 170 kilometroko egun batean egiten den ibilbide bat. Ni saiatuko naiz astebeteko gelditu gabeko ibilbide bat nahastuz, bizikleta, korrika, mendikorrika eta arrauna. Arrauna?
Astebete oso bat? Astebete bat, bueno, gero ikusi beharko dugu, egunak nola betetzen diren, eta horrek denak lotura eukiko du, bueno, batzen gaituen, baina muga bezala marraztu diguten arrasto bat, eta marra hori nola ere urratzen saiatuko gara. Sekulakoa. Gauzat bakarrik esango izut, lehen Nerea Zabalak esan du lo egin behar dela. Bai. Osa, lo ere egin. Lo egin. Egingo dugu. Nerea aitak badakitu zer esaten duen, Nereak esan duenaren beste aldean, betirako lo egingo dugula ere. Eta hor lo asko egingo dugula. Orain biztirik gaudela, pixka bat olako gauzak ere egin behar direla. Eta orain biztirik zauden bitartean, ardiak ondo gobernatuta dauzkazu, bidazueken ikusten zaitugu, baina Hamaika telebistan ere bai, mikrofono hartuta aurkezle lanetan, Gamboa. Bai, aukera eman zidaten proiektu batean parte hartzeko, geltoki proiektua deitzen zen. Geltoki proiektua da, gizarte hobeago baten aldera, iraunkortasunaren aldera, proiektu ezberdinak azaltzea, eta, bueno, urtebete egin genuen, kurso bat egin genuen, ongi atera zen, eta bigarren kursora joango gara. Eta, bueno, oso pozik, esan dudan bezala, pantailak horrela ulertzen ditu dalako, ez? Bueno, gu nor garen, zer garen, eta zer izan nahi dugun ere, pixka bat astintzeko, ez eta modu divertigarrian ere izan daitekela, baina modu didaktikoan ere, eta kritika moduan ere. Beraz, hor gaude, bi bazuek, eta geltokia. Maika telebistan. Jokin, zerbait okurritzen zaizu zuri ere? Bai, begira, hartzaina zitzaiten dugunean, beti gaztan inguruan aitzegea, baina modan badakau zer eskertuaz, daukagun material noblenetako bat artilea da. Eta hori gauza, pilo batetarako erabiltzen da, eta ez dakizu ez zelan adan baitare hartzainentzako ardien hila mantentzea, orduan. Ezakit, zuek zeiten dezu etxean artillo horrekin zen, asko interesatzen zaite. Modarekin zerikusirik ez daukan gauza bat egiten dugu, ongarria. Ze artilleak baduka nitrogeno asko. Eta belarra mozten dugunean, lurrari nitrogenoak entzen diogu. Beraz, artilleak dauka nitrogeno hori ongarrietan nasi egiten dugu, eta gero bueltatzen diogu lurrari kendu dioguna. Hori da. Ziklo bat, the circle of life. Por cierto, zikloak eta ipatuta, borobila ere, bigarren erronka. Zuzenean, Amorodora, San Martinetara, eta erronka honekin ja gaurkoa amaitzen hasiko gara. Ander, Carmele, venga, bigarren taldea. Aurrekoak 30 altxaldi, ea, oaingo taldeak. Carmele, Ander. Bueno, bai, esan, hemen gauz, ja, bigarren taldeagaz prest, ea 30 jasoaldi iten dozu esen. Carmele, hasiko gara ja? Bai, bere alazi dira, ja programa. Bueno, bajari zuek prest, hemen Amoroto animeta dekogu, eta, bale, 3, 2, 1, aurrera! Venga, guazen! Beste 2 minutu! Neska mutila guentzat. Kontuz, atzera erori gabe harria, Eta mutil luzea gainera, Lau! Harria, ondo se gusten nako, ez da? Bide gehiago da. Ondo. 30 da gauzea. Sei! Bueno, Carmele David, Kriston lana egiten. Carmele, venga. Hau baide! Venga, Ide! Hau ba! Goraino! Oso ondo! Aldaketa! Oso ondo hori. Sortzi! Zuk Gamboa behin ere probatu duzu edo lortu duzu. Bederatzi! Zerbait probatu, baina egun kilokoarekin zaudatu nintzen eta enuen... Bueno, zelako indarra deko hemen Amoroton. Lehen da biziko 50 segunduak oraintxe pasaira. 50 segundu tempo da goretik, Ander, zen bagoaz? 13, Vale, minutu bat! Oraintxe minutu. Venga, bestarren beste. Venga. Vale, kostuz. Ui, kasi atzea. Ander, zenbat altxaldi? 16! Bai. 17, claro, bestarren beste falta da. Venga, berriz! 18! 19! Oso ondo, Hogei! Azken 30 segunduak. Hau baider! Gora! Azken 30 segundue! Beste bat! Hogeita bi! Hogeita segundu falta dira. Azken 20 segundu! Hogeita lau! Hogeita bost! Begira, Amoroton jendea nola dagoen. Hori baina circle of life. Hogeita zazpi! Azken 10 segunduak. Hogeita sortzi! Hogeita bederatzi, azkena! Berdinduzu? Berdinketa. Demola, empate! Berdinketa, ados jauna berreokado! Carmele! Ados jauna berreokado! Ekipo, torri ona! Bueno, ez dakit zuek horrezen ikusio zuen. Berdinketa! Gusture? Gustua.
Ego guztia, ba? Ba, esateko? Ez. Danak sintitute gelitu gara. Oso ondo dabe, erakutsi dabe, badeuki erari jasotzerako teknika ondek ez itedukiela eta zorionak emotibezek etxako falta. Benetan, Ba, bueno, irukote, eskerrik asko, beste irukotari, eskerrik asko, amoroto, parte hartu dozuen guztiari. Bihar non, Ander, eta, bueno, Carmelerekin ez Pasaia etxanon izango gara. Bai, Carmele? Oso ondo. Pasai Antxo, bihar Pasai Antxo. Eskerrik asko, Ander, Carmele, gau pasa, agur. Muixu asko, Pasai Antxo, bihar. Honen bestez, honekin, eta honengan, zuokin eta zuongan, Oiana Maritorena, Jokin Aierre Garai, eskerrik asko. Eta? Aritz Gamboa beti da plazer bat. Eskerrik asko. Artzaia, hitz bakar batean ere ezagutzen du, behintzat Euskal Herriak. Euskararen herriak. Gure herriak. Hori da, ba, eskerrik asko guztioi etortzatik, zuei ere bai, eta etxen momentu bat. Zer? Barkatu, bai? Berriz. Bai. Oso ondo? Hola. Ez, barkatu albiste berri bat heldu zait. Hala. Esan eta, bale, bai, oso ondo. Ba, oantxe esate diate, konfirmatzen diate, bihar ere eguzkia ateako dela, Zarautze! Posten gara, gora bihotza! Gau, pasa, jo!